Argiaren podcastak. Hemendik Anita. Bai, aurrera. Hau zerra, baserria edo fabrika? Pues bisek batera. Bide batera? Onerako eta txarrerako. Egun guztia lanen, ez da? Bai, berez garaiko fabrika bakarra izango zen, ez da industriarik herrian. Ez, Ez, Hemen bertan itea zuen prozesua, ez? bai, hemen atzekaldien, hemen bertan. Xeri arte, xeri. Ederto. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Egonarriako entzule hoi, gaurko honetan Garai herrian gaude, Durango aldean, Oizmendiaren azpian, eta, gaurko honetan, Ana dela maza daukagu hemen, egunon Ana. Egunon. Batzuk badira baratzetik bizirenak, barazkiak ekoizten dituztenak, baina ez dira horrenbeste barazkiak kontserban egin eta merkaturatzen dituztenak. Gaurko honetan prozesu hori bertatik bertara ikusteko aukera izango dugu, eta hemen ikuste dugu, sorta polita, azaldu duzu, pixkat, Anita. Bai, guk elikagai desberdinak sortzen ditugu hemen, freskotetik ekoiztu eta gero transformatzen ditugu kontserba sorta desberdinetan. Orduen, hemen dekoguz mermeladak, guk ekoizten ditugun fruta desberdinekin egindako errezeta desberdinak. Hauek saltza garratz gozoak dira, txundeiak, ospina eta azukera dekie, hauek ondo doa sokelarekin, hau berez ketchup bat moduko da. Hemen tomate saltza dekogu, tomate saltza ezberdinak egiten ditugu, zagar zukua, ospinetakuek, hemen piparrak ospinetan, eta bai, hau fruta duen ospinak dira, entzaladetan aliño gozua emoteko, eta bebai egiten ditugu hemen garagardo ezberdinak, ekipa batzuk, eta hemen garagardo garratzak, sezon estilokuek, bebai. Esan dugu bezala gutxi ira merkaturatzeko erregistroa duten kontserbagileak, eta zergaitik ba? Nik uste dut beldurra emoten dauela obradore bat martxan ipinteak suposatzen duen burokrazia guzti hori, ez? Eta badau sanidade monstro handi hori, baina, bidean asko ikasi dugu, hemendik sanidad pasetan da, Eusko Jaurlaritzako kalidadetik bebai, nekazaritza ekologikoko kontseilutik bebai, eta hortik ikasten goiez, baina seguridade gehien ematen dagoena da, legedia ondo barneratzea, ezagutzea, eta horrekin lan egitea. Gero hemen bebai, ganera, 2019an, sanidade registroaren malgutasun bat sortu zen, berez arauak malgotuz, eta guri zerbeza eta kontserbak leku berdinean ekoiztu alizateko aukera sortu oskun. Aipatu duzu sanidade monstrua, traba badaudela, baina berez kontserbak aukera asko ematen dituzte, aukera handia. Azkenen elikagaiak, urte guztian zehar jateko aukera. Nola ikuste duzu azuk prozesu hau? Bai, dinosun moduen, kontserbak dira, excedentea dauenien horreri bizitza lusatzeko aukera bat, ez? Berez errentagarriena da freskoen saltzia. Baina, bizitza hori lusatzeko eta produktu aprobetxetako aukera emoten da, errezeta desberdinak sortu eta kontserba referentzia desberdinak sortzi, ez? Orain adibidez, kontserbatutako tomatia ondino tostadetan jaten gabiz, edota neguen melokotoia mermelada moduen jalleike. Askotan hauain arte ere igual frigorifikoa erabili izan da konserbatzeko, baina badaudela beste aukera batzuk, ez da? Bai. Zuek prozesu guztia bertan egiten duzu, zuen barazkiak bildu, bertan kontserbatu, bertan etiketatu, nola izan da prozesu hori? Hasi ginen
12 familiendako barazkiak ekoizten, asteroko zesteia baten saltzeko, eta hor, hasi ziren lehenengoko eszedenteak, orduen joan ginen ikasten, mermeladatzuek egiten, tomate saltzak egiten, eta, bueno, gero amatasuna llegatu zen bai, eta barazki freskoak ekoizteko lan exigente hori, bueno, beste modu baten antolatu alginen kontserbak egiten, eta ere urte guztian zehar saltzeko aukera emote oskun, ez? Freskoarekin alderatute. Egia da, orain arte behintzat, emakume izan dela kontserba munduan lan gehiena egin duna. Gaur egun, emakumea jarraitze du edo badago aldaketa? Aldaketa dau. Bizkaian kontserbak egiten ditugun laupabost ekoizleen artean, 2 mutilak dira eta 4 emakume gauz, beraz, bastante alderatu dela pentsetan dut. Zu gaina horrez gain, etxaldeko emakumeen taldeko kide zarete, eta auzolanak ere antolatu izan dituzue. Bueno, pixkat aipatu duzua, zer da bertako kide izatea edo zer den elkarte hoi? Bai, bueno, etxalde berez da nekazaritza iraunkorran alde egiten dauen erabaki mai bat, Ene Bizkaia eta Elbe, iparraldeko sindikatuak eta beste eskueletako eragileak osatzen duten mai hori, eta berez, etxaldeko emakumeak nekazaritza iraunkorran alde egiten duen emakume taldea da. Eta, bueno, nik pentsetan dut bakarrik ez dauela biderik, ezin dela bidea egin, eta hemen, bueno, etxalde baten hiritik bastante urrun zauz, gizartetik urrun zauzela, gero amatasuna bai, beste ritmo baten bizi ginen, eta niri etxaldeko emakumeanekin elkartzea kriston ahalduntzea emondozte, eurekin kezkak konpartiduak ziren, eta kezka oieri bai konponbidea topetako konponbideak elkarrekin topatzen genituen, aurrekoetatik asko ikasteko bai aukera izen da, guretzat, emakumeontzat ez diezan lan noiek bai sakontzeko eta ikasteko adibidez herramientak mantenu eta herramienta hoiei buruz funtzionamendu eta ikasteko, erabakigunetara hurbiltzeko aukera hurbildu dozte, etxaldeko emakumeekin ibiltzea, erabakigune horietara joen eta berbaiteko gai, sentidunaz. Eta gero bai, hiriko feminismoetara, baserritar feminismoa hurbiltzeko aukera emosku. Orduan, alduntze prozesu oso polita izen da. Prozesu polita hartan, bai. Piskat berriz ere, produktuetara bueltatuz, bueno, ikusi dugu zuen diseinuak, diseinu polita hauek, eta euskeraz gaina. Ze balio ematen dio euskeraz izatea produktu hauei? Bueno, diseinuak nire nebak iten dauz, artista bat da, eta euskeraz izateana. Bueno, ni berez euskaldun berria naz, edo euskaldun berria baino eskola publikoan ikasi dugu euskeraz, baina etxean beti erderaz egiten zen. Eta orduen niri lurrean lantzen hasita sortu jaten euskeraz bizitzeko aukera hori. Orduen, produktu bat kaleratzerakoen, eta nire asmoe da alik eta hurbilen saltzeana, Euskal Herrian bertan geratzeana, euskerazean izan zen gure aukera bakarra. Gipuzko horrentzat, iku mermelare, bada pixkat aldaketa. Bai, euskalkia erabiltzen dugu, euskalki polita, bizkaiera, ikua, makatza, okarana, bai. Pixkat ikusi beharko ditu produktu hori nola itean, eta zure hemenakin, ikusteko aukera daukau. Guazen barrure. Hendik? Hemendik. Zuek hemen egiten duzu prozesu guztia, baratzetik bildu, eta hemen ekoiztu, hemen etiketatu, eta hemen dena. Piskat aipatu duzua, zertan ari zareten edo? Bai, hau da, kontzerben lekua hau da. Hau da aurrerako katea, deitzen jako, berez han lehen gaiak garbitu, txikitu, egozi, eta potetan sartzen dugu. Eta gaur gabiz, iku mermelada ez, ospin bat prestatzen.
Gero potaratuko duguna. Zuk aipatu izan duzu, zuen lurrak ematen duten neurrira egiten dezutela lana, zuek eskuek ematen dutenarekin, pixkat, esaiazua hori nola dan? Bueno, bai, urtiekin, eta prozesuak ikasten joan garen heinean, gure neurria eta gure mugak ikusten eta ikasten joan gara, eta berez printzipio agroekologikoekin lan egiten dugun honetan, hauze da, lurra zaintzen gabiz, ingurugiroa, lurraldea, elikagai bakoitzan prozesua zaintzen gabiz, norbere burua, bebai, bezeroak, ekonomia, eta orduen, etengabeko hobetze eta horretan, gure burua bebai hor muga bat ipini bida, bestelan etengabeko lanean eta autoesplotazioa. Gaur egun mentalia, geroz eta gehiago ekoiztea da. Bai. Kaso egiten zuek, eusten diozue bintzat zueneai. Bai, baina bai konturatu naz, nekazari faltan gauzen honetan, Durangaldien bada, eta nik badakit Euskal Herri mailan nekazari gero eta gitziago gaudela, eta horren arira, bademagun, orain nahi dugu gure jangeletan bertoko elikagaiak sartzea, nahi dugu sasokak mantendu, nahi dugu jatetxe honetan bertoko eta orduen demagun Durangalde baten 200 bat ekoizle beharko bagenitun fruta eta barazki horiek ekoizten, 10 gauz. Eta 10 horien artean ezin dugu eskari hori asetu. Berez, gure burua zaintzeko dekogun muga hori, berriro zaindu eta... Neurritik pasat askotan. Bai, beraz, ekoizle gehiago behar dugu, txikitik lan egiten, eskari guzti hori asetzeko. Eta gero bestetik, zuen produktua azkenen ematen duen arte. Beraz, bukatzen danen, nola... Hori prozesu zaila izen da, nik ekoizten naben aliketa gehien, eta ikusten naben 5 hilabetetan amaituta zegoela mermelada bat edo tomate bat. Eta orduen, ikasketa horietan, gure mugen ikasketa horietan, gero eta gehiago ekoizten, eta ikusten ezin dutela gehiago emon, nire lurrak ez dauela gehiago emoten. Eta, ikasketa bat izen da, azaltzea, deko lagun bat, esaten dagoena oso interesgarria dela produktuak amaitzea, holan, gizarteak ikusten dau, ez dauela produktu guztia sasoi guztizetan, eta horren arira, elikatzeko modu lasaiago eta errespetagarriago bat badauela, bebai. Beraz, mermelada bat bukatzea da, hurrengo demoraldi arte, itxo egin behar. Gaur egungo tendentziak, egia esan, zerbaitera espezifikatzea eskatzen dute, zuen kasun, aldiz, abanikoa geroz eta zabalagoa. Nolatan? Guztiz, holan izan zen gure lehenengoko proiektua maiukiak ekoiztea ideia hori geneukan. Durangaldean bertoko maiukia jateko aukera zabaltzie, eta diputazioko teknikarien gana joan ginen, eta espezializazio horretan maiukiak esportatzeko proiektue bakarrik funtzionatu alzala, langile bat behar naben, kriston inbertsioak, ni sorotuta geratu nintzen, nik gure naben, hori ni bakarrik lanein, eta ikusi da espezializazio eta profesionalizazio apostu horrek zelako kalte egin dotzon sektoreari, ez dira bape bideragarriak ekonomikoki ez ingurugiro arlotik. Eta gu, hasi ginen, esan dutzuetan moduen, barazkizek ekoizten, lurra lantzen, ikasten, estedentekin kontzerbak egiten, gero zerbeza sartu zen, gero landak kontroletako animali batzuk, gero erle batzuk, gero prozesua ondo zaintzen, eta ikusi dugu zelako aberasgarria da, hori, dibertsifikazio hori, dirusarrerak leku desberdinetatik etorri alizatie, prozesu bata bestearekin lotute dau eta elkar zaintzen dira, orduen, guk argi dekogu hori dela bidea, dibertsifikazioa. Eta entzuleantzat, dibertsifikatutako proiektu denak, nun eskuratzeko aukera dute? Gu bagabiz, azoka batzuetan bagabiz eta ondinoko egiten dugu, baina gure azkenengo apostu da komertzializazioan hainbeste denbora ez galtzeko, denda txikietan saltzea, Durangaldean
badauzen denda txiki eta ekologikoetan saltzen dugu, eta aipatzekoa da, orain dela 3 urte, Durangaldeko hainbat ekoizle zabaldu genduen denda bat, Durangoko Merkatu plazan, Etartie dendan, eta bertan Durangaldeko eta kanpoko ekoizlei zuzenean erosteko aukera badauela. Behintzaz, badakizu entzule, aukera badago, gerturatu Durango aldea, eta erosteko aukera izangoa. Baina, aldez aurretik, bisitariak baitzai opari bat eskatzen dugu, aurreko bisitariak mendarte baserren izan ginen, bertan ekoiztu zuten artoa txikituta bulgurra ginez, eta, kasu honetan, zutzako arto bulgurra. Eskerrik asko, Iñaki, probatuko. Zuri bai, zerbait eskatuko izau, urrengo bisitariantzat. Bai, nik hemen prestatu ditut Maiuki landara 2, ointxe trasplantatu berri dauz, eta urrengo ekoizlearekin batu arte zaindu beharko dozuzuk, Matin. Eta honek diez oso variedade berezize, nire amagin arrebak hemengo baserri batetik lortua bezenak, eta guk apurka-apurka zaintzen joen garena, amama variedadea da guk izendatu dugu lan, eta oso nada oso rustika dalako, hemengo klimara oso ondo egokituta dauelako, berez variedade komertzialak 3 urtetan hiltzen joeten da landara, hau urtetan eta urtetan irauten dau, ez da gaizotzen, oso gogorra da, baina Maiukize, komertzialan ez bezala handizek, gorrizek diezela, hau txikize da, borobile, biguna eta larrosa, baina itzela dau jateko. Así que urrengo ekoizleantzat. Alik eta ondoen zaintzen saiatu naiz. Bai, mesedez. Eta, eskerrik asko entzule, beste behin horregoteatikan, eta gize, bizibaratzea.eus eta Argiako plataforma digitaletan ikusgai izango ze. Horren arte.